Elizako hiru jai nagusienak, Pasko igandea, Eguberri eguna eta Pentekoste festaburua dira. Pentekoste Espiritu Santuaren jaia ospatuko dugu maiatzaren 19 igandez. Liturgia ordezkaritzatik eta Hartzaiona parrokia katedraletik hainbat ekimen prestatu ditugu, jai hori prestatzeko astelehenetik larunbata bitartean. Hitzaldi bat, otohitzaldi bat, kontzertu bat, Oliver Messiaenen organorako Espiritu Santuaren meza, eta 3 erritu ezberdinetan ospatuko diren 3 eukaristia. Erritu bizantinoan, bertan daukagun apaiz ukrainian batek ospatua, erritu Siromalabarrean, bertan gure artean dagoen apaiz indio batek ospatua, eta bertako semea den beste apaizek ospatua hispano-mozarabean. Pentekoste gaubeila izango da larunbatean, 8etan, katedralean dena, eta igandean, 12etako meza nagusian, gotzaiak ospatuko du meza, eta bertan ia 50 gazte heldu inguruk sendotza sakramentua hartuko du. Honekin guztiarekin jai hori prestatzeaz gain, Elizaren karismen aberastasuna eta dibertsitatea agerian jartzeko ere balioko digu.